Nik uste dut, amaitxu berri den, ero amaitzear dauen legintzaldian, nik azpimarratuko neuzke, gauza batzu ez, bata zer esanik bez, plan generala. Akaso izan da guztion ahotan egondan gauza dalako, eta gero zer esanik be, oso garrantzitsua izan dalako, eta badelako herri honetarako ez. Etorkizuna begira suposatzen dauenerako, eta nolabait herri eredu bat finkatzea suposatzen dauelako. Eta gero ni geratuko nintzen bebai beste ekimen batzuekin, nik uste dut bila berze arlo ezberdinetan, oso garrantzitsua da niretako ondare ibilbidearen martxan jartzea, azken finean horrek suposatzen dauelako ekimen berri bat, eta turismo promoziorako eta turismo politikentzako nolabait norabide bat markatzen dauelako. Aspalditzik elorrizon bazeuen horretarako demanda, foro guztietan agertzen jakuna, baina ez da asmatu, eroz dugu asmatu, aurtengo igaz arte ez dugu asmatu zelan egin eta zelan burutu. Eta gainera etorkizunai begira ere, bere garapena badeuko, bere evoluzioa ekingo dauela, hor dau ja arginetan inguruko planteamentua, eta hori guzti hori pakete baten barruen, eta nik uste dut hemen danok bat eitzen dugu, pentsatzen baldin badugu eta esaterakoan, elorrizon etorkizuneko industrietako bat, aktivitateetako bat turismoa izan daitxekela. Eta gero hirugarrenik, aportazio moduen, eta nik uste dut funtsezko izango dela bebai hemendik aurrera, auzo kontseiluaren eta auzoekiko politika berriak, ero auzoekiko harreman berriak udaletxetik planteatu direnak ez. Auzo kontseiluak suposatzen dau, foro iraunkor bat, foro egonkor bat, auzo guztietan parte hartzeko, auzo guztiek zelan bait herrigintzan eta udaleko politiketan ahots propio eta izateko, eta baita ere, auzoak eurok banan-banan ere ikusitza dinamizatzeko tresna bat, ez? Eta karentzia historiko bat, ero beti egondana da, auzoak izan dira nolabait udalek ahaztutako, udal ezberdinik ahaztutako errealitateak, orain merezi daben eta daokizen protagonismoa hartu dabe, eta oso importantia, bada epe luzei begira hartu beharreko ekimen bat, baina nik bai azpimarratuko neuke hori badela legintzaldi honetan martxan jarri den ekimenetariko garrantzitsuena espada, bai garrantzitsuenetarikoa badela. Eta gero, hor egon diren obrak, egon diren beste lan batzu, ez? Iturri bera martxan jartzea, nik txantxibirin peatonalizazioa, sentimentalki oso gertukoa daukot, eta nire ilusio handiz eitzen dozta, egin jako errotondak eta egindako ibarrako obra eta aber luze bat, izango letzatekena oso luzia, bena ituatzea, baina nik funtsean geratuko nintzake horrek elementuekin, ez da. Ikusteko eta ikustarazteko udal honek eta gobernu talde honek gaitasuna euki dauela, eta hor nik usteot aprobetxatzen baldin badote esparrutxoa, ezker abertzaleak demostratu dauela gaitasuna deukola elorri bezalako herri bat gobernatzeko, zuzen gobernatzeko eta dagokizon lekuan ipintzeko. Nire papera datozen urtetako zein izango da, legiak behartuta eta nire nahiaren kontra behintzat nik ez baina zigortuta eta ez dekot holan behintzat egiaztatzen dauen sententziarik eta ni beste plano batetara pasa behar dut, ezin jot inolako zerrendatan egon, eta alik eta urrutien hobeto, agente kutsakorrik importantenetarikoa nazelako, baina, hamasei urte da zerri gintzan, eta nun baiten egongo naz, eta bintzat nire taldekide horiekin, eta ezker abertzaletik bintzat laguntzen, lantaldeak, eta nire esperientzia guztia aportatzen, eta nik hori esan da deukot, beti demostratu dut, egon nazela horre nire lankideekin, nire bidaikideekin, eta nire aportazio militante moduen, eskatzen zaidan lekuan, bertan egon gonaz, eta nire laguntza guztia etorriko diren, espero dut, gobernu talde berriari, eta espero dut,
ezin dut botu eskatu, baina nik uste dut edo zeinek daki, zeinek espero duten izatea.